Euskal Herritako ipuin gaiztoak. Juan Cruz Igarabidek idatzitako tradiziozko ipuin laburrak. Liburu honetan bost historio topatu aldugu. Bai? Ia. Bai. Ama umeak, amaizun gaiztoak, zorgin gaiztoa, beltzane, amakin nau, aitak jan nau. Historio hauetan, aurkituko duguna da tradiziotik datozen historioak, ba, Juan Cruz Igarabidek bere hitzetan jarri ditu, ezta? Zergaitik gaiztuak, ez? Ez dakik gogoratzen duzuen, pasadan ikasturtean, ikusi gendula Euskal Herrietako ipuinak, ezta? Kolekzio berdinako liburuzkak dira. Eta, bueno, hau esek baziran samurragoak, demagune adin txikiago entzako, hemen sartzen da ja beste sakontasun batean, beste zike batean, bai? Zergaitik, ba, zorgina gaiztua direlako, askotan zorgin gaiztuak aita edo amaren papela hartzen dutelako, eta orduan, ipuin guztietan daukagu personaje arketipo desberdinak, bai? Baina azkenean, azken finean, ez da bat obeagoa dala edo beste bat txarragoa edo, azken finean da, pertsonaje guzti horrek guk geu barruan daukagula, umeak berak barruan daukala, bai? Eta orduan oso lan antropologiko edo oso lan arkeologiko sakona sikean sartzen da, bai? Bai, arketipoekin konektatzen duelako edo bai norberak bere barnean eta umeak, ez, euren nortasunaren bila dabiltzan horretan, ba, zeren bila, ez, ze inkomodoa da norbera ikustea be gaiztua dela, eta norbera gauza satarrak pentsatzen dituela, edo gauza satarrak egiten dituela, eta hori norbera bere burua parkatu egin behar duela, ez? Eta harreman hori da, harreman hori ulertzea, edo harreman horrekin identifikatzea, horrek ekarriko duena da, bueno, ba, astiro, laguntza moduko bat edo esan aldugu, ba, norbera bakoitza bere nortasun pertsonala egiten eta sortzen joateko. Bai? Bueno, niretzat liburu hauek, bueno, ahoz goran irakurtzeko oso ondo funtzionatzen dute, nik eskoletan kontatzen ditut, irakurri egiten ditut, gustatu egiten dut irakurtzea. Badakizue, besteak ezagutzen baldin baduzu aurreko urtekoa, ba, ipuin bakoitzean daukate Elena Odriozolak egindako laminak, ezta? Ikusten duzu? Bai, ezta? Norbait nik askotan egiten dutena da lamina erakutsi, gero ozen irakurri, gainera ba egiten da ez 5, 4, 6 orri 5 minututan irakurtzen direla eta ostean berriro pasatu irudia. Joku handia ematen du, ba azkenean ipuin gaiztu hauetan odola dagolako, ba, amakin nau, aitak jan nau, ez da? Eta hor zer gertatzen da, bueno, ba, amai gaiztuak umea, semea, bueno, semea ordekoak txikitu egiten dau, zatitu egiten dau, eta lapikoan sartzen dau, ez da? Orduan, fikzio horren barruan sartzen baldin bazera da, harrigarria da, baina gertatzen da, ez? Eta, bueno, badauko bere sakontasuna dauka, ez? Ez dakit ezagutzen duzue, Clarisa Pinkola Estes dauka liburu bat, deitzen dana Mujeres que corren con los lobos. Eta adibidez, aztertzen dau, bere lana da hori, arketipoen lana, ez da? Ipuinek aztertzen ditu ikuspuntu horretatik. Eta orduan, eskeletoa eta gorputzen zatiketen beharra, ez? Norbera bere prozesuetan zenbat aldiz hiltzen ban berriro be eraikitzeko, ez? Orduan, bueno, amakin nau, aitak jan nau, horreri egin aldio referentzia, ez? Osea, zelan txikitu alzaren, baina berpiztu egiten zara, ez? Prozesuetan, ez? Azkenean, norberan ibilbide iniziatiko asko egiten ditugu, ez? Gure bizitzetan eta gure esperientzietan, ez? Eta, bueno, nik uste dut, Euskal Herrian material hau ekitea, bueno, pues altxortxo bat dala, ez? Ze oso euskera ulergarrian dago, askotan
tradiziozko ipuinetara jotzea, ba, azken aspaldia kostau egiten zitzaigun, ez? Bueno, ez dakit niri behintzet bai topatzea, ez? Liburari harinak, ez? Errez irakurtzekoak, eta kasu hau bada. Orduan, gonbidatzen zaitue, benetan sakontzera eta liburuekin disfrutatzea, umeak eta gazteak desietan dauz, benetan behar dute entzutea, ez? Gaiztoak dauzela, eta norbere, eta fikzio horren barruan, ba, eurek ere onartu egiten dute, ez? Bueno, ba, kriston liburu ederra da, eta espero dut, ba, disfrutatzea. Ya que se te dio. Ya que se te dio. Bizitzaren eta heriotzaren arteko harremana hitz egiten egun liburu bada. Liburu bitxia bitxietan, album formatuan kaleratua, eta ilustratzaile oso kitzikagarri berezi batek ilustratua. Natalia Pudalov. Ipuinaren idazlea ere ez da edonor, Tim Bowley. Ipuin kontalari bezala oso ospetsua, ez bakarrikan Guadalajarako maratoi ipuinetan, baizik eta peninsula osoan zehar, Txaro Pitarekin eta Kasilda Regeirorekin ere ibiltzen zen ipuina kontatzen, ingeles ez berak eta bere ondokoak delako hizkuntzan, dela gaztelanian, dela galegoz, dela portugez. Tim Bowley, haundia, zoritxarrez hiltzen, 2017. Tim Bowley, ipuin kontalari izateaz gain, bazeuzkan ere, ipuin biltzaile bezala doaina handiak, eta bilduma batzuk utzi zizkigun. Hoien artean bada bilduma bat orain txera gutxiko dizuera. Sits on the wind, edo, elebiduna denez, bizteletik, semilla esaldien. Liburu honetan dago Jacques Eteria. Jack and the Death, Jackin amort. Liburu honetan jarri zuen Ingalaterran bildu zuela ipuin hori. Eta Ingalaterrako ipuin hori harakatu ezkero konturatzen gara Cornwallis inguruko personaje ospetsu bat dela Jack. Jack hain zuzen ere ahozko ipuinetako heroi bat da. Eta gure Jackek, bai, mutil gazte bat eskuarkin, bai, antiheroiaren ezaugarriak ditu. Honik ateratzen da beti, bere inteligentziari esker lortzen ditu garaitzea, gaizkiak eta gaiztoak. Baina aldi berean, alferrere bada, eta ero xamarra zergatik ez. Gauza askotan gogoraraziko dugu gure Fernando Amezketarra, Jack, Cornwalliseko. Eta beste detaile bat. Natalia Pudalov. Natalia Pudalovren ilustrazioak esan degunen kitzikagarriak dira. Eta ez da lehenengo aldia. Ez da lehenengo aldia euskal letretan daukaguna. Hain zuzen ere Txalapartak eta Okuok ere bilduma zoragarrian argiteratu zuten ere Pinto Ollarraren Esteiak izeneko ipuin edo album ilustratua. Eta hemen ere Pudalovren lanak harrituta utzi gintuen. Gidoia kasonetan Belmontes izeneko batetik. Idatziz bat. Baina gueltatu baita zeren jakesetari honetan. Un etxo bat. Nahi? Tim Bowleyk eta Natalia Pudalovek hemen ipuin fundamental bat kontatzen diguten. Bizitzaren eta heriotzaren arteko harremana esateko biak bat eta bera dira. Txampon beraren bi aldeak alas esango digu heriok ipuinaren bukaera. Horain irudiak eragutsiko dizkizuet. Eta gomendatzen dizuet ipuin hau irakurtzeko. Lehenengo edo beranduago irudiak eragutsi. Baina zuek irakurri entzuleak
belarritik jaso dezan ipuina. Irudia ikusi gabe, irudia buruak sortu dezala. Ikaragarri, pudalo zena. Baro, Simone, baro indarra, eta, ze kolore, ze forma. Surrealista xamarra ere bai. Eta ametxezko testu inguru bat. Pena da, nire iritzirako pudalofen lan gehiagorekin gozatu ez ahal izatea. Nik dakera da ez ditu asko sinatuak hemen inguru honetan, baino, aizue, gehiago balitu estimatuko nizkio geziorri. Hauz izan azkeneko. Ari hau, ze ote da? Ura gustoko ez zuen krokodriloa, Gema Merinoren lana da, eta Pikaronak argitaletzea editatutakoa. Eta horrela kontatzen du ipuinonek. Bazen behin, krokodrilo ama bat. Krokodrilo ama honek, arrautza pilo bat jarri zituen. Arrautzetatik krokodriloak jaio ziren. Eta krokodrilo berde txiki hauei, ba, pilo bat gustatzen zitzaien ura. Ahori bai, bazegoen krokodrilo bat, krokodrilo berde txiki bat, berari ez zitzaion bat ere ura gustatzen. Bere anai arraba guztiak egun guztia pasatzen zuten uretan amatxorekin. Salto egiten, burua ura azpian sartzen ikasten, igerian ikasten. Baina gure krokodrilo berde txikiari gustatzen zitzaiona zan, zuaitzetatik igon, eskalatzea. Eta azken aspaldian ba, pizko bakarri sentitzen zan. Ze, bere, anai arreba guztia beti uretan. Ez zuten nahi berarekin jolastu. Bueno, ez zuten nahi berarekin eskaletara joate, eskalatzen joatea. Bo, uretara beti ibiltzen ziren, benga, torri gurekin uretara, baina... Orduan, gau batez, danak lo zeudela ideia bat eukiba. Pentsatu zuen, bere zagutzuak ekarretako diru guztiarekin, aurreztutako diru guztiarekin, flotagailu bat erosiko dut. Pentsatu eta egin, urrengo goizean, han agertu zen flotagailu eder batekin, igeri lekuan. Anai arreba guztiak polsaren etorri jolastuko gara. Eta ziziren bat jolasten lehenengo pelotarekin. Baina flotagailuarekin ezin zuen pelota harrapatu. Gero beste batek esan zion, venga, erakutsiko dizut burua urraspian sartzen. Baina flotagailuak ezion izten, ba, burua urraspian sartzen. Bueno, berdin dio, trampolinera joango gara. Eta han ertzean zegoenean puntuan ja ia salto egiteko, esan zuen, ez. Nik ez dut naiz saltorik egin. Eta buelta erdia eman. Eta, bai, eskilaretatik jaitsi izan. Salto egin badi geratu zan. Klaro, bere anari. Arreba guztiak saltoka ibili ziren, txiri buelta alde batera, txiri buelta bestera, goitik bera, atzez, danetik probatzen. Eta beragan, zuaitzean begira. Zan zuen, azkeneko saiakera egin behar dut. Eta, saiatu egin zan bai. Igon zan trampolinera, han ertzera diegatu zanien presegoenean, kontatu zuen. Bat, bi eta erdi, hiru, esplos! Lagundu! Lagundu! Anai arreba guztiak flotagailu bat bota zioten eta arduratuta bere bila joan ziren atara zuten uretatik eta berak esan zuen. Ai! Zaitura gustatzen.
Umela da guztia, hotza! Eta nik ez dakit zer gertatu zitzaion, otzitu egin zan edo zer, hasi jako noran askurea sudurrean, gero eta askure gehiago, eta gero gehiago, eta lako baten, egin zuen. Bai, bai. Ahotik zua irten zitzaion. Dana karrituta geratu ziren. Wow! Hala! Bera ere, harrituta zegoen, ezekien zer gertatu zen. Ui! Ui! Pizka bat lotzatuta ere. Eta orduan, danak elkarretkin begiratu eta esan zuten. Claro, claro, ontzo ulertzen dugu dana. Claro, zuri zaizu gustatzen ura, zu ez zarelako krokodrilo bat. Zu, eren zugea zara. Benetan? Eta horrela konturatu ziren, krokodrilo berde txiki hori. Eren zugea zara. Eta arduan, hasi izan zua botatzen, ahotik, bera nahi zuen guztietan. Eta eren zugetxoari, egoak hasi zitzaizkion eta ahonditzen joan zanala, ba, betxu zelako ederra eta dotorea egin zan, eta bere anaiarreba guztiak bere gainean jesartzen ziran, eta bidaian joaten ziran bai, egaz. Herrialde desberdinetara joaten ziran, eta handik ibiltzen ziran, nahi zuten guztia erretzen. Eta kontatzen du historioa, eren zuge hau banaguzitu zala, eta arrautza jarri zituela, eta alabazan, edo ez bazan, sardadila kalabazan, eta urten dadila, non, zure etxeko sofan. Otxo maltzur. Otxo maltzur. Otxo maltzur ipuina, oso ipuin bitxia da. Albuna da, kolasez egina, eta ume tikien egin irakurtzeko oso aproposa. Izan ere, irudiak ikusten dezuten bezala, neutral dira, ez dago begia engainatuko duen nahasmasik, dena fokoan dago. Eta historioa, kontatzen zegoen historioa, otxo gaizto tonto batena da. Otxo gaizto tontoak, jakina, behin eta berriz zigorra jasoko du. Behin eta berriz ziklikoki gauza bera gertatuko zaio, ondo ikasi arte. Eta aurkezten zegoen otxoa da otxo bat, arroz txuria jaten pasatzen duena eguna. Eta hainbesteko arrotxuria jaten nahazkatuta, animali bat jate erabakitzen. Badoa eta ahuntza jan nahi du. Ahuntzak ordea beste ideia bat du. Esaten dio prestatzeko eta danba ematen dio sekulako adarka. Honela egiten dute hainbat animalik. Otsoa jaten saiatzen da, eta animaliek jo egingo dute, zigorra emango diote, otxoak bereak eta bi jasoko ditu. Behin eta berriz, ariketa txerriarekin, hau da txerria, txerriak herrira eramango duen, eta herriko txakur guztiak konturatuta otxoa inguruan dabilela, bederatzetik joan, sekulako jipoi eman, eta otxo maltzur tontolapiko horri, animalia jateko gogoa kendu eta arrozarekin oso gustora dagoela erabakitzen duena. Otxo maltzur. Gorri. Bai, horrela deitzen da liburu hau.
Alice Briejakek eta Elis Karpantik egin dute eta Ikas argitaletzeak kaleratu du. Ikas argitaletzea iparraldean kokatuta dago eta oso lan interesgarria egiten ari dira. Iparraldeko euskerarekin editatzen dituzte, Frantzian badakigu danok ez, algun ilustratu interesgarri asko daudela, eta orduan, bueno, gure hizkuntzara ekartzen dute, eta, bueno, badaukagu hor beste merkatu bat, ezta? Oso interesgarria da, oraingo honetan ez gana asko sartuko, baina kuskuseatu nahi baduzue, badaukate web horri bat, eta liburu bakoitzeko unidade didaktikoak ere proposatzen dituzte, eta lan polita egiten ari dira. Baina oraingo honetan kontatu egingo dizuet, bale? Bazen behin. Basoan. Baso sakonean. Etxetxo bat. Etxe txikitxo bat. Eta etxe txikiaretan. Amona bizi zan. Amonak zituen espanak gorriak, masailak gorriak, kortinak gorriak, soinekoa gorriak, eta sagarrak ere gorriak. Bai, bai. Bere kolorerik gustokoena gorria zalako. Bueno, berari ere gustatzen zitaion asko-asko punto egitea, ezta? Trikota egitea. Eta lehengo egunean. Trikotin, trikotan, trikotin, trikotan. Lanean jarri zan. Eta ilobarentzako galtzerdi batzuk egin zituen. Tori, tori esan zion. Begira zelako opari ederra daukasun zuretzako. Jantzi esazu eta joan zaitez basoan. Ikusiko dozu zelako ondo ibiliko zaren. Eta, klar, neskatila, pozarren galtzerdia jantzi eta basora joan zen. Baina, suerte txarrarekin, bareak, hain gorriak ikusi zituzten galtzerdiak pentsatu dutela marrubiak zirela. Orduan amona, bigarren egunean, trikotin, trikotan, trikotin, trikotan, trikotin, eta bai, bai, eskularru batzuk egin zituen. Ze koloretakoa? Ah, bai, gorriak! Ah, tori esan zion amona, joen zaitez basora ongotan. Baina neskatila eskularroa jantzi eta ongotan joan zan bai. Baina, untziak pentsatu zuten, sagar gorrirak zirela. Orduen amonak, hirugarren egunean, trikotin, trikotan, trikotin, trikotan, trikotin, trikotan. Zer egin zuen, bufanda, gorri polipolitan neskatilean erentzako. Neskatila basora urten zanean, zezenan, hain gorri eta luzea ikusi zuen bufanda bere atzetik horrikan azizala beldurrak airean neskatila etxera sartzea lortu zuen bai. Laugarren egunez, amona belarriak estaltzeko egin zuen. Berari oparitu, baina suerte txarrarekin, neskatilak basoan zegoela, okilak pentsatu zuen, han barruan, arrak topatuko zituela. Orduan amona, bosgarren egunean, trikotin, trikotan, trikotin, txapela egin zion. Ah, pompoi batekin, puntan, puntan, puntan. Ala, joan zaitez basora. Eta neskatila burua bero, bero. Zeukala, pasioan zebilela. Txori batek pentsatu zuen goiko hori pastelaren gindazala. Gerezia eta kago. Orduan amonak, zeigarren egunean. Trikotin, trikotan, trikotin, trikotan, neskatila azarre zegoen. Amona, zer beti gertatzen zaizeo zer. Lasai egon. Trikotin, trikotan, trikotin, trikotan. Eta horrela pasatu zuen amonak. Seigarren egun osoa. Zazpigarren egunean orduan. Amonak esan zion listo. Badaukat zuretzat oparia.
Oi, neskatilak pentsatu zuen. Ui, beldurra ematen dostet, zer izengote da. Begira, begira, begira. Egin dizut jantzi bat, goitik bera jantzita joateko, estalita joateko, eta esaizu ezer gertatuko zuri basoan, probatu ezazu. Probatu zuen jantzia, txano eta guzti. Ze kolore, bai, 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 gorri gorria. Eta orduan, neskatila, han urten zan basora. Eta gustuko zuenez, jantzi hori, egunero jantztea pentsatu zuen. Eta egun horretatik aurrera, txano gorritzu deitzen hasi ziren. Eta katu, ipuin gorri hau eginda.